Bueno, igotzen zeraten enean, jungo naiz ja aurkezten, Ainhoa Berasaluze, gizarte langilea, soziologian doktorea, gizarte zerbitzuetan lan egin du eta gizarte langileen elkargoaren arduraduna ere izan zara. Eta gaur egun EHUn graduondoko eta etengabeko ikaskuntzako erretore ordea zera. Hugo Mayor, kimika zientzietan graduatua EHUn eta biologian doktorea Cambridgeko Unibertsitateagatik. COVID-aren pandemia lehen astetan, pezerrak martxan jartzeko lantaldearen koordinatzailea ere izan zinen, besteak beste. Gaur egun Iker Basken irakasle ikertzailea zara eta EHQ inpaktu sozialaren zuzendaria baita ere. Uxue Zugaza, zientzia politikoen doktorea, zientzia politikoko eta administrazio publikoko irakaslea eta ikertzailea EHUn. Eta zure ikerketa lerro nagusiak omen dira intersekzionalitatea, leheno hemen uste dut oso harira datorrela, teoria feministak, zaintzaren eta bizitzaren erdigunea, eta parte hartuz ikerketa taldeko kidea zara. Ainhoa, zurekin hasiko naiz, bai? Galdera bikoitza zuretzako, leheno pixkat publikoari bota dio dana, orain zuri botako dizut zuzenean. Momentu honetan, Euskadiko enplegu eta gizarteratze politiken lorpen nagusiak zeintzuk dira zuretzako, zeintzuk dira erronka nagusiak, eta ze puntutan uste duzu ebaluaketa kultura bat sendotzeak lagun dezakela erronka horiei aurre egiten. Eskerrik asko, ez dakiten zuten zaidan, eguerdion, guztioi. Galdera oso potoloak, eta gainera, pixkat orain arte entzundakoarekin, bebai, galdera hoiei erantzunak bilatza aldera elikatzen, ez? Instituzionalizazioa ero bezaldi instituzionatzeko modua iruditzen zait izan daitekela baita ere eredugarri gure erkidegoan bebai ebaluazioari aurre egiteko, ez? Aipatu da, oso ondo definituta eta zuek barrutik, bezalditik egin dezakezue prozesu hau. Baina aldiz, erabaki duzue pixkat agenteekin partekatu zuen auleziak. Eta hortik abiatuta baita ere abiatu, eta zuen aulezi horietatik indartu, ez? Hortik abiatuta. Eta orduan, igual bebai hori da behar duguna. Hori da behar duguna bebai ebaluazioari aurre egiten diogunean, ez? Zatea, nahi dugu, egia da, Maitek esaten zuena, ez? Egia da, daino iruditzen zaigula ebaluazioa beharrezkoa, baikortasun hori, baina gero norbait etortzen baldin bazaigu gure zerbitzura, gizarte zerbitzuen sisteman oso ituta gaude kanpotikan ikerketak planteatze horretara, datuak eskatzera, baina gurekin deskontatzera. Orduan, hor baita ere bildurrak egon daitezke eta babes jarrerak, ez? Orduan, niri iruditzen zait oso importantea sistemarekin, profesionalekin, sistema ulertuta zentzu zabalean, ez bakarrik administrazio publikoa, baizik eta hirugarren sektoreko lantalde guztiak ere ez, denon artean, igual bebai definitu behar dugu ze ebaluatu nahi dugu, nola, eta partaide egin talde horiei. Ze bestela, aurkituko duguna, izango da gehiago, bestea, iztea, beldurra, eta berriro ere, ebaluatuak sentitze horren kezka, ez? Orduan, zentzu horretan, niri hori interesgarria eta beharrezkoa iruditzen zait. Erronkak pilo badauz, nik baseat batzuk ekarri ditut, baina ez dakit zehaztasun hauetan sartuko garen, ez? Adibidez, lehen aipatu da, ez dakit hitz honekin, baina, nik hitz hauek hartzean ator, iruditzen zaidalako oso importantea, oso sencilloa eta betikoa da, baina koordinazioa. Koordinazioa iruditzen zait, gure gizarte zerbitzuen sisteman, behar bada beste sistema batzuetan, baino gehiago oso egitura konplexua daukagulako, ez? Daukagulako lehen arreta maila, bigarren arreta maila, administrazio maila desberdinak, eta koordinazioa iruditzen zait oso importantea. Vertikala, ez?
administrazio maila desberdinen artekoa, baina baita ere horizontala, sail desberdinen artekoa, eta oso zentzuzkoa ikusten dugu danok, baina gero oso komplejua da, ez? Eta hori, horri nik uste dut heldu behar diogula. Eta gero, bestalde, ebaluazioa enplegu eta gizarteratze politiketan baduela berezitasuna iruditzen zait. Porque alde batetik, claro, harremana daukate, ez? Gizarteratzeko enplegua importantea da, baina gizarteratzeko enplegua bakarrik ez da nahikoa. Hau da, enplegua bada politika sektorial bat, baina aldiz gizarteratzea transversala da. Eta orduan, biak ustartzea ere, eta behar den neurrian, batxutan zaila da. Ezin dugu esan pertsona bat gizarteratuta dagoela, enplegu bat duelako. Behar bada orain dela markada batzuk, bai, baina momentu honetan ez. Orduan, horri bai hartu behar diogu neurria. Ze punturaino, eta ebaluatu behar dugu. Ze punturaino enpleguak eragiten duen gizarteratzean, eta ze punturaino beste elementu batzuk izan behar ditugun kontutan, ez? Eta ez dakit... Bai. Erantzun da, bai. Hugo, zure txanda orain, esan bezala zu gizarte eragina edo inpaktu sozialaren zuzendaria zara. Ez dakit inpaktu sozial horren barruan esan nahi duen inpaktuari haratago begiratzen diozutela, esan nahi duen ere nolabait barneratzen dezuela politika publikoak ez direla beti onuragarriak edo derrigorrez onuragarriak, baina, galdera zuzena da. Nola lagun dezake akademiak politika publiko horiek neurtzen, ulertzen eta ondori horiek gizarteratzen? Mi esker, hemen hori inpaktu sozialeko zuzendari gisa eztabaida honetan parte hartu alizatagatik. Nik nola lagundu sakontzen saiatu baino leno, esango nuke nola kokatzen da akademia. Eta igual, bada eztabaida bat ja gainditua dagoela, baina uste importantea dela ez aztea akademia momentu batzuetan ezagutzaren santuario bezala definitzen zela, baina santuario gotorleku, ez? Edo marfildorre bat nolabait isolatuta gizartetik, eta hor dator adibidez Cambridge, Oxford Unibertsitateetan gaunan taun olako talka gizarte eta akademiaren arte interes ezberdinak egongo balira bezala, ez? Erdi arotik, datorren eztabaida luze bada. Baina nik uste gaur egun ez dakit esan itxasargi edo auspole izan behar dela, akademia izan behar dela, ezagutzaren garapen horren hori egiten den bitartean hori edatzeko tresna izan behar dela. Orduan nola kokatzen gara, hori uste lehen azpimarratzea importantea dela. Eta orduan nola lagundu? Bueno, metodo zientifikoa erabiliz, ez? Eta hori da, lehen oso ondo aipatu ez du, neurketa horietan egon dien 5 fase horiek, ez? Jundara integratzen lehenengo kuantitatibo, kuali, gero parte hartze horretan, gobernantzan. Beste arlo batzutan hori ez dugu zalantzan jarri edo ez gaude asmatu beharrean, ez? Maite izan desun bezala, orain behintzat argi dakagula lan hau egin behar dela. Osasun arloan, adibidez, farmako edo protokolo bat, osasun sisteman martxan jarri baino lehen, horren nolabaiteko, exante hor egin behar da, ze mekanismo molekularra duen molekula hori ondo identifikatu, nola funtzionatuko duen segu klinikoak egiten dira, eta hori ikusten da, benetan baliogarritasun bat izango duela, eta igual politiko publikoetan ezin da exante hori eta asko hori egiten expost, ez? Ja, behin egina daudela ikusi zertan eragiten duen, nola laguntzen duen kolektibitatearen onurarako, baina igual aratago jumnalko da ere beranduago, eta orain, aurten justo kongresuan aurkeztu zen losuren aldaketa proposamen bat, dala ditzen zaien eremu berri batzuk sortu behar diela, regulatory sandbox, da frogatzeko ereduak, arau edo legedi berriak modu orokorrean jarri beharrean, eremu zehatz batean testeatu, nolabaiteko esperimentu bezala probatzeko hori funtzionatzen dela, ez? Eta hori ikusi zer funtzionatzen duen, zer ez, eta olako bidetan lagundu dezakela akademia. Eta aipatu dezu, ez? Aldaketaren teorian,
hor, bueno, laguntzen du regulatzen, bueno, laguntzen digu fokoa jartzen zer neurtu, ez? Claro, neurtu behar dugu ze input jartzen dugun gauzak egiteko, neurtu behar dugu ze output, benetan zer da egiten duguna, baina neurtu behar dugu gero horrek aratago sortzen dituen aldaketak, eta gero ze erakusle edo adierazle hitz erabiltzenik, benetan ongizatean, gizartearen ongizatean nola egiten duen inpaktua, ez? Horri deitzen diogu inpaktua. Benetan gizartearen ongizatean ze transformazioa sortzen eta, bueno, guzti hori asko zailagoa da, claro, pertsonen ongizatea neurtu, bueno, adierazle horiek definitzen lan ederra dakagu, baina esan bezala, hasi bergera, malgutasunez eta bidea eginez. Eskerrik asko. Oixue, zure galderan pixkatu uztartzen dira, orain galderetan eta beraiek aipatutako asunto, bueno, gai asko nahastuta botako dizkizut, Gero galdera zehaztuko dut, baina bueno, hitz egiten ari gera inpaktuaz, baino ez bakarrik pertsona onuradun zuzenengan, baizik eta gizarte osoarengan, ez? Leno atera da aipatu dugu, politika publikoak azken finean ari dira askotan konpontzen publikoak ez diren arazoak, baizik eta merkatuarenak dira, ulertzen diazute. Era berean, batzutan, sensazio daukagu, hartzen ditugun ebaluazio motak eta metodoak merkantilizazio kutsu bat ere badutela. Orduan, guzti hau kontutan eukita. Zuk leno aipatu dugun zure lan ikerketa hildo hietatik, hau da, feminismoa, zaintza, interseksionalitatea oso importantea, daukagun fragmentazio guzti honetan, eta are gehiago gizarteratzeko arloan. Ikuspuntu horiek, ebaluaketan ze ekarpen zehatz uste duzu egin dezaketela? Bueno, ez dira ekarpen zehatzak izango. Ari garelako marko oso zabalez, ez? De hecho, dira oso genealogia desberdinak dituzten markoak, bereziki mugimendu sozialetatik eta mugimendu feminista, eta pentsamendu feministatik datozen markoak, eta de hecho, interseksionalitatea, bizitzak erdigunera, eramatearen ideia hori zaintzak zentroan jartzea oso problematikoa da, ez? Administrazio publiko batetan, osea, mugimendu sozialetatik ekoizti biren marko horiek administrazio publikoan asimilatzea problematikoa da, eta hor Igorrek aipatzen zuen lehen gatazka politikaren zentzua hori da, ez? Osea, desiotik ateratzen diren marko eta begirada horiek, gero nola asimilatu, nola integratu politika publikoetan, edo politika publiko zehatzetan. Claro, hori alternatibei dagokienez, baina, claro, galderazten zen diagnostiko batean, ez? Eta dela politika publikoen ebaluazioaren merkantilizaziorako tendentzia. Orduan, bueno, da, ertz asko bituen abia puntu bat, oso konplexua, ez naiz merkantilizazio hitzan sartuko, baina, bueno, oinarrian, zer adierazten digu diagnostiko honek? Bueno, pues, ebaluatzen diren ongien balioa merkatuaren parametroen ikuspegitik ezartzen dela, ez? Osea, ebaluazioaren definizio estandarrak edo behintzat ezagutu ditudanak esaten digute ebaluazioaren helburu bat dela, ez helburu bakarra, baina ebaluazioaren helburu bat dela gobernuaren erabaki eta ekintzen inguruko balio judizioak, balio juicios de valor egitea, ez? Claro, merkatuaren logiketatik edozein ongi publikoaren balioa egongo da baldintzatuta botere ekonomikoaren metaketara, hori izango da irizpidea, ez? Eta aldi berean, marko da pentsamendu feministatik ateratzen diren begirada da nozio horiek ezbaian jartzen dute balioa neurtzeko parametro hau, ez? Bizitzak erdigunera eraman nahi baditugu, bueno, pues horrek esan nahi du, ebaluazio izan behar dela pertsonen bizitzak hobetzeko tresna bat, ez? Politika publikoak izan behar direla pertsonak eta bizitzak zentroan jarriko bituzten tresnak. Amaia Pérez de Orozco ekonomilaria feministak esaten duen bezala, ebaluazioak balio beharko luke bizitzea merezi duten bizitzak sustatzeko. Eta badakit begirada hau izan daitekela inozoa edo oso naif garai hauetan, baina bueno, nik uste dut aipatu bela ja estrategia edo begirada politikoa behar duela ebaluazioak, eta nik uste dut hemen perspektiba feminista funtsezkoa dela.
Orduan, hau da ekarpen zentrala, ez? Osea, begira feministak zein ekarpen egin aldio ebaluazioari. Bueno, pues, paradigma eraldatzailearen baitan kokatzen diren begiradek esaten digutena. Ebaluazioa eta politika publikoen diseinua ez dela bakarrik lan teknikoa, badaude teknikarekin zerikusia duten ebaluazioak, zerikusia du metodologiekin, tresnekin, baina batez ere da lan politikoa, ez? Eta teknika eta politika pues, etengabeko eztabaidan edo elkarrekiko uztarketan egon behar dira. Eta lan politikoa esaten dudanean, bueno, aipatu dugu, ez? Osea, ebaluazioak izan behar duela horizonte edo hortzimuga bezala, pues, logikoki justizia soziala, eraldaketa edo bizitzako betzea, pertsonen bizitzako betzea, baina interesatzen zaita ere azpimarratzea nolabait ebaluazioa bera eta dinamika politikoa eta Igorrek zentzu hortan zerbait aurreratu du, ez direla gauza desberdinak. Edo gauza desberdinak izan daitezkela, baina oso harremanuta daudela, ez? Eta hemen, bueno, karo, gu politologoak gara eta izan daiteke un gaje del oficio, ez? Baina zailtasunak ditugu, uste dut, politika publikoen analisiaren eta ebaluazioaren arteko bereizketa lerroak markatzeko, ez? Zergatik, uste dudalako, ebaluatzen ari garenean ezin dugula galdu ikuspegi analitikoa, ez? Eta ikuspegi feminista batetik ikuspegi analitikoak esan nahi du politika publikoak ulertu behar ditugula botere harremanen optika horietatik, ez? Osea, politika publikoak ez direla desoreka eta botere harremanengandik aske dauden elementuak, baizik eta horien ondorio direla inbatean, ez? Esan da, ez? Baina etengabe, ebaluazioaren metaebaluazio bat egitea, ez? Zer ari gara ebaluatzen, zergatik, zertarako, nork egiten duen kargua, ez? Nork osatzen du ebaluazioaren ekosistema hori. Osea, nik uste dut galdera horiek egitea ere garrantzitsua dela ikuspegi analitiko batetik ere. Eta, igual, hemen utziko dut, igual usatzen ari naiz. Bueno, norbaitek galeanik nire aldetik ez daukate esan nahiago dut zuen eritzia, zuen ekarpenak jaso. Bai, handago galdera. Kaixo, mi esker, tanik, Fernando, diodanez ja oraingoan eta aurrekoan ere amua botatzen zula hitz egitea eta batzuk behartu ditu, ni behartu gabe, baina bueno, hausnarketa txiki bat eta ezer monopolizatu gabe. Baina nik uste dut, azpimarratu beharko genukela eta egiten ari da, ebaluaketaz ari garenean, esparru politikoaz ari garela, eta hori ez da txikikeria bat. Eta horrek interpelatzen gaitu, zientzera dedikatzen garenoi, ezagutzaren inguruan, zer da ezagutza. Ez, guk ez ditugu egiak sortzen, guk ezagutza bat eraikitzen dugu, eta horre interesak daude, usuek ere aipatzen zuen, botere harremanak, dena delakoak, baina nola esan, hor aditua beraren rola ezbaian jartzen da, ez? Nondik esaten dugu gure ekarpena, epai bat botako dugu. Ebaluatzaileak epai bat edo diagnosi bat, argazki bat ateratzen dugu, eta hortan gure begiradatik, baina nondik begiratzen dugu, ez? Unibertsitatetik, horrek ze autoridade ematen digu, ze besten hori ematen dioguna hotza. Nik uste dut, 5 fase horietan aipatu izan danean, ezbaian edo kolokan zegoen gauza bat eta oraindik egun dagoena da, erabilgarritasuna. Ebaluaketak erabiltzen diran ala ez, nork erabiltzen ditun, ikasketa bat eragiten duten, eta erabaki hartze informatuak albidetzen dituzten ala ez. Hor dago erronka. Bestelakoan, nik hainbat ikerketa egin ditut, ebaluaketak izan diranak egiaz, ikasketa bat albideratutelako, eta hainbat ebaluaketak ez zirenak. Ez dutelako ezer albideratu termino horietan alegia. Ikasketa bat albidetu eta erabaki hartze informatua. Horrek suposatzen duen guztiarekin, zer hemen asko zaudete asko eta asko, erabakiak hartu dituzuenak. Ta aipatu dira soziologoak, ni besteak beste baditut desgaitasun asko, baina bat bada soziologo izatarena, eta nahi esaten dut desgaitasunan ere begirada mugatzen duelako, ezta? Baina, aierdin ere maisuak zuzenduko nau, baina ez dut zuber hori entzun niola esaten, soziologoak nik inala kazetari motelak, bai? Eta nik erantzten diot ere politikari koldarrak garela, bai? Zeren datuak, informazioa eukita ere gero busti beharra dago, bai? Eta hortan ze balio erantze euki dezake ebaluaketak, edo nola izango litzateke baliagarria, prozesu hortan eragile ezberdinak bere sentitzen badute. Bai, ez badute sentitzen batean, urte bete eta gero, hilabete bat eta gero, etorriko zaizula aditua,
eta esango dizu zertan zabiltzan ondo ala gaizki, ez. Horrela egiten badugu, gaizki goaz. 5. fase horretan ere ari gara parte hartzailea horrek suposatzen duenarekin, zeren zuek hemen ni baino askoz gehiago dakiten prozesu parte hartzaileetako adituak zaudete eta beldurra ematen diat ere prozesu parte hartzaileak. Bai, zein ahotsa ematen zaion, ze paper jokatzen duen, zenbateraino denen ahotsak pisu berdina duten ala ez. Edo zein kasutan, ebaluaketak daukan erronka da, juriste dioten moduan, en tiempo y forma izatea, ze bestela, errealidade bat konprenitu nahien ez dugu laguntzen. Eta nik uste erronka dagoela horreka hortan, bai? Konprenitu, ulertu bai, baina lagundu. Zeren askotan eragileek, behar dituzu edo erakundeak, erantzuna gaur behar dut. Gaur da biharek hartzen badiazu txostena, ez zai balio. Gaur behar nuen informazio hori, horrek suposatzen duen zaitasun guztiarekin, ez? Eta askotan ikusten dudalako, ez? Eta hamsterra etortzen zaineri askotan, ez? Oso ondo egiten ari gara, nik uste mugarria dela pertsonengan eragitea, pertsonen ongizatean, justizia soziala esatezen moduan, hor da, erakunde ezberdinak, unibertsitatea berta ze paper jokatzen dugu, inpaktu sozialean, inpaktu akademikoan urte askotan aritu gara eta gabiltz oraindik, baina hemen dugun erronka inpaktu soziala da. Eta horregatik ere, Jose Ramonei berak esaten zuen horretara eta bukatzen dut barkatu. Nolabait, guk egin aldugun ekarpena eta uste dut ona dela, beste eragile askorekin noski, hemen ez du inork egia edo ezagutza monopolizatu behar, nolabait da, autonomia hori bermatzea. Eta askatasun hori, eta hori ez da erraza, eta bereziki justizia sozial terminotan askotan, ahotsa ez duten hoiei ere ahotsa ematen saiatzea. Ze bestela gure egiak inposatuko ditugu, eta nik uste hor daudela nolabait erronkak eta tiran ere hausnarketa partekatu nahi nuen ekarpena. Maizu bati buruz hitz egin duzu? Maizu bati buruz hitz egin duzu? Atzean dago nari. Atzean dago, ez naiz konturatu. Hoizen zan, Xabier, xixatzeko modu bat, ez? A ver. Bueno, nik Bai, animatuko da. Ez. Ez que, Xabier, ez baduzu hitz egiten gero nabarituko duzu. Ez. Timido bihurtu da. Bueno, nik ez dago beste galderarik. Ez. Nik berriro gai jartzaile mikrofonak enduko dut, eta ebaluatzaile eta gisa, bai goraipatu nahiko nuke departamentuak nolabait izan duen ausardia besaldi bezalako organo bat sortzen zeragatik, baina esplikatuko dudan honegatik. Instituzionalizazio horregatik eta independentzia horregatik, eta eman dion autoridadeagatik. Ze, orain ez dut erantzunik emango, beste arazo bat jarriko dut mai gainean, igual azken orduan ez nuke egin behar, baina da, ebaluatzaileak politika publikoaren arduradunak kontratatzen duenean, eta finantziatzen duenean, eta ordaintzen duenean, hein handi batean ebaluatzailea erakunde horren morroi da. Orduan, hemen aurrean dagoen inorrek ez digu hori egin, baina guri gertatu izan zaigu ebaluaketa baten emaitzak aurkeztu. Eta bueno, hau igual pixka lehunduko bazenu, hau igual ez da inorrela ñabardura hau kentzea, eta horrek planteatzen ditu beste arazo etikoak eta ebaluaketa horren zilegitasunaren inguruan. Eta nik uste dut, horregatik, departamentuan nik uste dut, ausarta izan dela, besaldi bezalako erakunde bat sortzeak, ze independentzia hori ezinbestekoa da, ebaluaketa bat benetan ondo egin ala izateko eta gizarteratzeko, eta ondorioak benetan ausartak eta erabilgarriak izateko, porque emaitzak diskutatzen badituzu, ez dezu politika publikoa sekulan hobetuko. Bueno, hori bakarrik esan nahi. Bai, bueno, ni pixkate horrekin lotuta guzti zadoz, eta nik uste dut hori denok dakigula, errealidade bat izan daitekela, eta zentzu horretan, ni ebaluazio tipoetaz ari baldin bagara, ez dut ikusten politika publikoek modu externalizatu baten ebaluatze eredu horretan ez dut sinisten. Horrek ez du esan nahi, ez dugula, politika publikoek ez dutela momentu batean kanpoko laguntza behar, baina elkarlanean ez ebaluazio osoa eta gero karritxostena. Orduan, elkarlaguna entza bai, baina uste dut barrutik sistema bera egin behar duela ebaluazioan bidea.
eta profesionalek esku hartzen duten heinean, eta beste funtzio eta gaitasun batzuk dituzten heinean, ebaluazioa ere euren egunerokoan zertatze lan bat egin behar dutela, o egin behar dugula, o saiatu behar garela, ez? Eta ez hainbeste besteok datoz ebaluatzera, baizik eta ni ere, nire egunerokoaren ebaluazio parte naiz, eta baita ere, parte hartzen dudan politika publiko honen parte, ez? Eta horrek bebai laguntzen du legitimatzen ebaluazioa bera, eta ez edukitzen kontra bezala, ez? Edo babestu, baizik eta nik neuk ere ebaluatzen dut, nik egiten dudana eta guk egiten duguna zerbitzuan, ez? Bai, Maitek esaten zuena lehen autoebaluazioaren kultura hori eta kontzientzia hori importantea da. Bai. Nik lehenik eta behin, Ainhoak aipatu duen bezala, esango nuke jarrera nire ikuspuntutik estatuzentrikoa izan behar dela, estatuak egin behar du. Estatuak burokraziak edo dena delakoa, baina instituzioak egin behar du ebaluazioa, batez ere instituzioarekiko ebaluazioa delako. Ez badu egiten, edo behintzat eta kartak banatzen baldin baditu, eta nik uste dut hori ere ondo dagoela ze kultura bat sustatzeko, beharrezkoa da beste eragileekin batera jokatu, nik uste dut ondo markatu behar dituela ebaluaketarako irizpideak. Orain dela aste batzuk egon ginen solasaldi batean, konsultore batzuekin, Fernandorekin batera, Konplutenseko aditu batzuekin, eta zer aipatu zen, karo, askotan enkargua ez badago ondo markatuta politikoki konsultorei esaten digute egiteko eta ez badakigu zerekin eta zer nahi duten, azken finean hortik sortzen den katea, karo, desvalorizatzen du ebaluazioaren zentzua. Ez da enkargu baten aurrean ikusten duzula datuak ez daudela ondo edo argazkien ez zarela ondo ateratzen baizik, eta ezke argazkirako irizpideak ez duzunez, ebaluaketa oso borrosoa da. Bai, orduan, nik uste dut ikuspegi napoleoniko bat ez bada martxan jartzen, behintzat ikuspegi politikoa argi markatu behar da. Nik uste dut, ez dut ondo kontrolatzen, baina nik uste dut hemen Gipuzkoan adibide zehatz batzuk daudela eta planteatzen dela ebaluazioa aldaketerako. Osa, urteroko ebaluazioa eta ebaluazioak erakutsi behar du zenolako irizpideak aldatu behar ditugu, eta, bueno, nik uste dut hori da pizka bat bidea, ezta? Eta gero bukatuko nuke gauza batekin, unibertsitatea esparru horretan. Unibertsitatea askotan, eta behar ditugu fondoak, eta kompetitibitatea, eta unibertsitate bihurtu da askotan konsultoria, beste konsultoria batean. Eta, claro, konsultoren esparru horretan, baldin bazaude berriro goaz. Ara, instituzio publiko, Euskal Herriko Unibertsitatea instituzio da, estatua da. Baina kompetentzia horretan, baldin bazaude, zenolako fondoak aurkitzen ditudan, ez daki zer, orduan fondoak aurkitzeko, ez daki orduan, bide berdinera. Nik esan behar dut bezaldik, EHUrekiko planteatu duen jarrera, ez du zerikusirik horrekin. Eta nik uste dut hori dela, nik 20 piko urte daramat unibertsitatean, ezagutzen dudan adibiderik, ez dakit nola saldu, baina zintzoena planteatzeko unibertsitateari baliabideak, autonomia eta enkargu zehatz eta politiko bat, eta ni hori eskertu nahi dut publikoki, porque oso gutxitan ikusten da. Bai, pixka bat hori da esan nahi nuena, bai. Nik, hauseagatik. Nik uste dute, modu ezberdinak daude, ez, ebaluazioa martxan jartzeko, niretzako ezinbestekoa da inpartzialtasuna hori eukitzea eta independentzia hori eukitzea. Ez, gero, eredu bakoitzak daka bere abantaiak eta desabantaiak ere neurtu behar dianak. Baina hori alde batetik eta gero, aipatu dezute, ez, hainbat adibide txarrez. Nik uste dut horren atzetik dagona da ebaluaziotaz ez sinistea. Eta hori da aldatu behar deguna.
Eta hori da ezin deguna egin. Ze bestela dana hankaz gora jartzen duzu eta alegin guztiak bertan bera geratzen dira. Ze azken finean zertako egiten dugu, ez? Ebaluazioa argazki batean ondo ateatzeko? Hori ez da, ebaluazioaren kultura. Nik hori ez dut praktikatzen, benetan sinistutuan nagolako ebaluazioaren kultura bultzatu behar degula. Eta ez dut topatu alakorik ez da ere. Gero, lehen esan dut ez, honekin batea ausartak izan behar gea. Helburua baldin bada, dena ondo dagola esateko, zertako egiten dugu ebaluazioa. Eta zerbait ez baldin badago ondo, zergatik diogu beldurra dagon bezala azaltzeko. Agian ez daukazulako irtenbiderik edo bide horririk. Baina zertako egiten dugu ebaluazioak. Datu zehatzak eukitzeko, bide horriak jartzeko. Gauzak gaizki baldin badaude, eta egongo dira. Seguro egongo diala, baina hori da nahiko zabalduta dagoen, baina ez politikan bakarrik, Ze politika jartzen dugu beti horre ez baina ez politika bakarrik. Nik uste gizarte oroan ere nahiko zabalduta dagoen gauza bat, eta hor, hausnarketa pertsonala egin behar dugu, gero batzuk da gauden tokitikan ere, eta zintzoak izan. Hori pixka bat gehitzeko, hori ebaluaketan ezin iztea, da pixka bat metodo zientifikoan ezin iztea bezala, ez? Eta evidentziak badaude nolabait markatzen dizutela, honek ondorio batzu ditula, itxuna izatea, eta izango balitz bezala, farmako bat ikuste duzu ez dala onuragarri baizik eta kaltegarri, eta ere nolaia gaude hau saltzen eta merkatuan dagon, goazen ebaluazioa zuzentzea, eta ez, baina oso ona da farmakoa, eta jendea hiltzen ari da, ez? Nik adibide hori uste baliogarria dela oso honetako ere. Ez, aipatu da inpartzialtasuna asumitzea, eta nik aldarrikatuko nuke justamente kontrakoa. Osea, asumitzea gure begiradak partzialak direla, ez? Eta hor, nik ekarpen, begirada feministatik ezagutzari egiten zaion ekarpen bat da, hain zuzen ere hori, objetibotasun purua ez dela existitzen, eta gure begirada, munduari nola begiratzen diogun, egongo dela baldintzatuta, gure kokapen sozialaren gandik, gure azalaren koloraren gandik, jatorria, generoa, klasea, ez? Eta hor sartzen da partaidetza aipatu da, baina nik uste dut hemen funtsezkoa dela, partzialtasun hori asumituta, ebaluazioaren ibilbideak bat egin behar du partaidetzaren ibilbidearekin, eta betikorako ikuspegiak integratu ebaluazio prozesuetan. Eta partzialtasunarekin lotuta baita ere, egingo dut salto bat, baina nik uste dut hemen ere enfokeak, ebaluazioari dagokionez, badakigu enfoke anistasun handia dagoela, ebaluazioaren enfokeak ere eraikiak direla, ez? Lehen zuk 5 belaunaldi aipatu dituzu, kriterio, irizpide eta enfoke horiek baldintzatuta daude, momentu historiko batengatik, testu inguru akademiko batengatik, testu inguru politiko batek markatzen dituen behar politikoen gandik, eta ari garen ez hitz egiten instituzionalizazioaz, ez ebaluaketaren instituzionalizazioaz. Karo, instituzionalizazioaren drama bat da gauza asko ditu, baina da hasierak ezabatzea, ez? Osea, enfoke anistasun hori nolabait ezabatzea errutinaren ondorioz, ez? Eta nik uste dut ebaluazioaren instituzionalizazioaren inguruan ari garenean erronka bat ere izan behar dela pluraltasun hori nolabait islatzea, ez? Eta, tximaz, honekin bukatu nahi nuen. Bai, bat natorra, esan dezunarekin, inpartzialtasun hori aipatzen duanean, ez dute hartu zuk hartu dezun hildotik, ez? Osea, nik uste dut ebaluazioa ez hartzeko momentuan ikuspegi partzialak kontuan izan behar diala, sistematika anitza ez hartzeko, baina gero
ebaluazioa egiterakoan, berdin dio, Ainoa ikusten nahi naiz, ez? Gureak prestatzen nahi dan zerbitzu batetaz hitz egiten nahi garenean, edo beste erakunde batek. Osea, hori, inpartzialtasuna horri zuzenduta. Gero, bat natorzuk esan dakoarekin, esan dezunarekin, metodologia sistematika hortan, ikuspegi partzialak kontuan eduki behar ditugu, baina metodologia ezartzerakoan. Ados, bueno, eskerrik asko danoi. Oraintxe pasadiate abitxu bat, esan ez dagoela galdera gehiagorik, orduan, berriro eskertu benetan oso interesgarria izan da, eta bueno, Sara, orain zure. Sara.